Udala, omenaldia egin dio, 100 urte dituen Juana Gangoitiri, Gernika Lumoko alkatea den Jose María Gorroñok, omenaldia egin dio, lore sorta bat eman eta oroimenezko plaka bat ere eskaini dio Juana Gangoitiri. Dau plaka bat, holako plaka bat, emitzen dugu, ba, zeran, soriona Juana, 100. Urte betetzean. Da emitzen dugu, segundan, irailien bat, eta, bueno, alkatien sinaduragaz. Da gero, ba, erramue, ba, batzuk esango dugu, ba, zer, naturelak ez duzuz ekarri. Ni pentsan hamen, ba, bueno, etxera bat duzuz naturelak eta horrek azte betien estropi dire. Da esan gendun, ba, zikuek hartu biduz, ba, horretara denpura gizauen, ba, beste zerratu kutxa. Aguante, gizau. Da, bueno, da, Juanita da niretzako, ba, amaixetil ez, Juanita? Claro. Bigarren ama, Bai. Bai. Zenba gure. Zenba gure. Bueno, ba, hau da zuretzako. Hain nik edo hartuko. Bai. Zikue die. Bai, zikue die. Da hori, ba, hori Luisik eta Juanrak eta Maitek eta zango zuen, nuen bizun, da hori...